Hortan bukatzen dira gaurko lan puntuagarriak eta epaileek beren lana egiten duten bitartean, bertsolariek kanta dezatela beren azken agurra. Lehenik, Jamuntxo Kristi. Epailek orai eganen dute nor den ona nor hobea. Bainan silabak ez du bakarrik hori izaiten xedea. Handitasunean gure artean izan liteke aldea. Alere jakin hori guretzat, ez da biziki grabea. Hauxe bezala egina baita, bertsoaren aterbea. Larai, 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 bertsoaren aterbea. Eneritz Zabaleta. Bertsolaritza rolloko bat da, begira gauzak zer diren, laborarien larrutik lehen, ukanik hainbat ekimen, burokrazia salatu dugu, hemen finenetan finen, eta segur naiz Lepenek ere, etzila hobe eginen. Magi Sarasua. Leku behiak ezautzen dira, bertsu saioen arira, eta gaujere isturitzera, hain plazer haundiz jingira. Hemengo batzuk nahi zuten eta antolakuntzari tira, zuen inguruan nahi baduzue sortu bertsuen diztira. Isturiztajek bezala deitu silaba zuen egira. Isturiztajek bezala deitu silaba zuen egira. Maialen Arzalius. Egin ditut hainbat peto, enaiz lotxa aitortzeko, enaiz lotxa aitortzeko. Azken bertsoa baliatzen dut, zuei gomite egiteko, heldu denean eginen dugu, gehiago eta hobeto, gehiago eta hobeto. Naia Sasko. Hasi eta bukatu zaigu berehala, bukatu da saioa, bukatu da gala. Bainan behiz elkartu gira berehala, zuen txaloak eskertu nahi nituzke alan.
lehen pilotariak egin duen bezala, lehen pilotariak egin duen bezala. Eta Amets Arzaius. Entzuleri lehen so egon naiz, nor eserita nor altxa, badira aurrak neska mutilak, bakoitzak du bere saltza. Apezak ere ikusi ditut, ta azken hitzak ze atxa. Hegoaldeko iparraldeko ola jantzi da arratsa. Gure arpe hau txikia baina ainitza ta aberatsa. Tarte hau balia dezagun eskerrak emaiteko, lehenik Isturitzeko Herriko Etxea eta Artetxea elkarteari gaurko saioaren dako eman laguntzaren dako, Ego Lapurdiko hiriguneari eta Euskal Kultur erakundeari txapelketa guziari eskaini babesaren dako, ondotik gure gaineratiko babesle eta laguntzaile guzieri eta nola ez lanean ari izan diren bertsolari, epaile, idazkari, teknikari eta gaiegileeri. Azkenik bire esker zueri, unat urbildu zirezteneri. Una beraz, epaimaiaren erabakiak zer dion. Lehenik, Amets Arzaius, 373 punturekin. Bigarren, Maialen Arzaius, 330,5 punturekin. Hirugarren, Eleritz Zabaleta, 323,5 punturekin. Laugarren, Madi Sarasua, 320 punturekin. Bosgarren, Naia Sasko, 302,5 punturekin. Seigarren, Ramontxo Kristi, 384,5 punturekin.